ja duela 2 urteko prozesua aida izaten, zazpi baztandarron kontrako prozesu judizial hau, zeinetan 56.000 euroko zigorra eta 20 urteko kartzela zigorra eskatzen digutena. Egiarran luze ari da izaten eta ere suposatu du etengabe piztu eta itzaltzen joan den kontu bat izatea gure kontrako epaiketarena. Baina ikusten ari gara ere bai, orain ja datak ditugula mahai gainean maiatzean ospatuko dela gure kontrako epaiketa eta ja manifa nazional bat deitu dugula otsaiak baterako. Honek ja ari duela gorputza hartzen eta gurekiko edo kasu honekiko elkartasuna ari dela biderkatzen etengabe eta zentzu horretan kriston indarra ematen digu honi aurre egiteko, beldurra ere bai azkenean arrisku handi bat dagoelako pertsonala, baina baita ere herri mugimendu guztia arriskuan jartzen duena, azkenean guri talde kriminal gisa izendatu nahi baituzte prozesu honekin eta horrek sortuko luke aurrekari bat orain artekoa ez dena herri gisa erantzuteko gaitasuna zigortu nahi dutela gure epaiketarekin eta gure borroka ez ezik Euskal Herriko eta batez ere Nafarroko herri mugimendua hemendik eta aurrera arriskuan jarriko lukena. Guk uste duguna hemen zigortu nahi dena batez ere da herriak bere burua defendatzeko ematen duen erantzun hori, ez? Baztango herriak urte luzez erakutsi du halako proiektu baten kontra dagoela, ez duela bere etorkizuna modu honetan ikusten eta Arazeiko makroproiektua hortik guztiz desproportzionala zen proiektu bat zela eta berdin, hau Baztanen gertatu da, baina gertatu liteke beste dozein tokitan herriak ematen duen erantzunarekin. Euskal Herrian gaude eta errepresioa gure eguneroko ogia da herri mugimendu ontzat eta etorkizunean etorriko diren gainontzeko proiektuen aintzinean ere, Baztanen bertan ere erdiz ere hor daukagu, uste dugu importantea dela salaketa hau egitea eta herri mugimendu gisa erantzun bateratu bat ematea. Hasieratik nahiko argi izan dugu makroproiektu honek, zeinak 228 etxebizitzako urbanizazioa, luxuzko hotela eta golf zelaia ekarriko zuen, izango zituela ondorio zuzenak Baztango gizartearendako, gure bizimoduarendako eta gure etorkizuna guztiz baldintzatuko zuela. Tamainagatik hasteko, baina baita ere proiektuaren nolakotasunagatik eta nola ez ere prozesuan beran egin den zikinkeri guztiagatik nekazarien lurrak espropiatu, herri lurrak ere bai enpresa pribatu baten esku jartzeko, herriak ikusten ez zuen proiektu bat izanik gainera, interes komun horren izenean Nafarroko gobernuak itxuki babestu eta Baztango erakunde eta batzarren iritzia zentsuratu eta isilarazi gure erabakitzeko eskumena kendu eta hortaz hasieratik bai Baztango bai Lekarozko herriak erakutsi duen ezkortasun horren gainetik pasatu izan dira eta horren ondorio da udalaz gaindiko proiektu bezala izendatu izana proiektu hau eta gaur-gaurkoz martxan dagoena eta hori bertan bera gelditu arte segituko du herriak bere erantzuna ozen adierazten. Otsaiak bateko manifestazioa erakustaldi bat izango da bete-betean, guretako ere kriston apostua da Baztandik halako deialdi zabal bat egitea eta dagoeneko sentitzen ari gara Euskal Herriko txoko desberdinetatik, baina baita ere Baztandik urrunen dauden puntuetatik ere nolako empatiaz eta elkartasunez erantzun zaion gu botatako apostu honi. Ordan printzipioz dirudi indartsua izango dela eman nahi dugun erantzun hori eta hemendik gure deialdia zabaldu Euskal Herriko edozein puntutatik jendea bertaratzera eta kriminalizazio saiakera berri honen aurrean herri gisa erantzutera.